Umorea da... flotadore bat. Ta, ni flotadore horrekin bizi naiz beti. Umorea bizirauteko estrategia bat da. Osa, estrategia, tresna bat da. Orduan, zuk egin dezakezu umorea ondo pasatzeko, osa, ere da ludikotasun hori, baino bestea da arintzeko minak. Umorea dakana da, bestera bat esan ezin dianak, ere esateituzu, baina horretarako ingenio bat behar duzu, ez horri buelta emateko, esan dut bestera batea eta gaina arindu du egoera jo eski irutze zait. Osa, kriston inbentua, zaki zainek inbentatu zu, baina. Humoria hain da pertsonala eta hain da partikularra, osa oso zaila da mundu guztiantzako humoria ikia, eta jendeak zure humoriakin konektatzia. Gai askoren inguruan humoria ikia, ez da erresa, eriotzaren inguruan humoria ikia, gorputzaren inguruan humoria ikia askotan ez da erresa, inor bindu gabe, gero ulertzen duzu umorean inor mindu gabe aitzea ez dela posible. Ba ez dakit, pues, kontatzen zabiltzen hori berak modu dramatiko baten bizi dauelako, edo kontatzen zabiltzen horrekin berak sufriru indauelako, eta zu hortaz parra egiten zabiltz. Ni uste iaia ezinezkoa dela, ez esateagatik ezinezkoa inor mindu gabe umorea egitea, ez? Ni txikiekin sartzen bali manez, behongo da txiki bat, no, ni txikia naiz, klaro. Beti ere identifikatuta sentituko dana eta erasotua sentituko dana, beha ala sentitzen bada. Baina, hile horiekin sartzen bali manaiz, hile hori pila batek esango dizute. Jo, eske hile horien txiste horiek ja, baina eske beltzaran egin sartzen bali manaiz ere, eske beltzaran, ja, baina eske beti umore egin da zerbaiten inguruan, eta zerbait hori beti ukiko da bat emateak, orduan, zaila da, inorrez mintzea. Danari buruz inleikela humoria. Danari buruz. Eta usto jakinin behar dela humoria eiken eta jasoten bebai. Bi gauza jakin behar diela eiken. Jasoten bebai, oso importantia da. Zer gaina ezke humoriakin jasota gauzak pixu ondixe galtzen da bie. Eta oso importantia da. Bezala beti pixu horrekin baldin bagaz. Beti izan da, ez dakit, alaba txikia, ez? Askotan humorea, ba, ez dakit, ba, zerbait, errexagoa edo... Bai, erresagoa edo harinago bezala tratatu dela, baina umorea gauza oso serioa da, askotan esaten den gauza bat dau, baina umoreak lan asko dauke atzetik. Niretzako umorea egitea, umore azkarra egitea oso gatxa da. Eta hori baloratzen dut ikaragarri. Orain, umoreagatik betiko gainera esango neunke hori, ez? Ba, mikromatxismoekin osatua egoten dan hori nahi gabe zarena ez da konturatzen, horrekin ja naskatuta nago. Guk adibidez entzun dizkinagu, eta ez gaitu eskandalizatu txiste batzuk, hobe beharrez kontatzen zutenak mutile, esaten den jo behar, eta parre egiten genuen txiste horren horren. Saiatu geha, ba bueno, umore, ez zuritik pixka bat alde egiten, ez hain umoreagatik egiten eta benetako garantzia askotan mezuari ematen, ez? Bueno, zentzortan erantzukizun badauko baita umorea ikiakin. Eta gero, bueno, betengabeko bat ez da bai da, oi? Zein dia umorearen mugak? Ez dakit, eske ez dakit bat emat bat daun. Hombre, beti egon behar diez, bai, mugak, osa usen gorot mugatxo batzuk beti egon behar diez, ez? Da, goitik berako umorea, beti gorakoa eta parez parekoa. Zuk egin nahi badezu goitik berako umorea, egin dezakezu, nola ez zindezula egin? Bai, baino leku batean jartzen zaitu, baz, zara, zapaltzailea umorearekin. Eta, ez da bakarrik, guain jendea jazta isilduko, eta esan ingo dute, umore hori, arrazista da, umore hori matxista da. Orduan, zuk askatasun osoa daukazu egiteko. Baina aldameneko jendeak esateko ere, bai? Pues publikoak erantzun dezake. Eta gartzelan ez dago inor. Umore homofoboa, arrazista, matxista egiteagatik ez dago inor. Aldiz, betik gorako umorea egiteagatik badago jendea. Oso debat interesgarria da. Bai, bai. Zer, askotan esaten da, umorea betik inbida betik gora. Sekula ez goitik bera. Klaro, baina ezki igual batentzako beti gora itxia da gauza bat, eta beste batentzako egoera berdinien dauen beste pertsona batentzako igual ez da beti gora. Ezke, hain da komplikaua.